guztiak zuzenean MP3 formatuan, digitalean. Eta horrek baita ere asko aurreratu du. Bai? Zein izan da bilakaera historikoa? Zein izan da? Bilakaera historikoa. Bilakaera historikoa, pixka bat zuri bilbidea, 2000 batean sortzen gara, eta pixka bat hor sortu behar genituen azpiegitura guztiak. 2000 batetik 2003 gutxi gora bera esan dezakegu, lantaldea formakuntzak egin genituela lantaldea formatzeko alegia, azpiegiturak sortu genituen, hau da antenak eta guzti hori ongi jartzea. 2003-tik 2006 bitartean, hor hasi ginen pixka bat gizarteraketa kanpaina batekin, irratia ezagutarazten elkarte, mugimendu, erakunde publiko ezberdinen artean, hasi ginen baita ere formakuntza tailerrak eskaintzen, hasi ginen pixka bat jarduera paralelo batzuk baita ere sortzen. 2006-tik aurrera, adibidez, antxeterratia jauzi handi bat ematen du. Hau da, B-bidazo eskualdean, txingudizko aldean ezaguna da, momentu horretan, eta esaten dugu, horrekin batera bestelako jarduera batzuk egin behar ditugu, ja Euskal Herri mailan, Euskal Herriko beste irrati batzuekin lankidetzan, baina baita ere nazioarte mailan. Eta horregatik daude, 2006 urtetik, geroztik, 10 erakundean. Eta 10 erakundea da mundu mailan irrati komunitarioen elkartea. Eta gu parte hartzen dugu elkarte horretan, beste 4.000 irrati komunitario elkarteekin batera. Europan 250 irrati gara antxeterratieko modukoa bezala, gutxi gora bera forma berdinekoa. Eta parte hartzen dugu beraiekin batera, proiektu ezberdinetan eta gauzak egiten. Hori izango zen labur bilduz, baina badaude 11.000 gauza gehiago azaltzeko hori edozein momentuan lasai asko alko genuke hori buruz hitz egin. Galdera bat? Euskal Herritik kanpo bat duzu asmoa investigatu. Bai, lehen esan dudana. Guk parte hartzen dugu irrati elkarteen sare handi batean, nazioarteko sare batean. Deitzen dela AMAR, Asociación Mundial de Radios Comunitarias. 10 erakundea dago kontinente guztietan zabalduta. Hau da, baditugu elkartekideak Asian, Afrikan, Europan, Ameriketan, guztira 4.000 elkarte osatzen dugu 10 erakundea. Eta Europan esan dudan bezala 250 irrati osatzen dugu. Antxete irratiak bereziki azkeneko urteetan Chile, Ecuador, Haiti, eta Perun proiektuak aurrera eraman ditu eta lan bat egin du bertako irratiekin. Eta Europan, adibidez, Hungria, Rumania, Alemania, Luxemburgo, Italia, Frantzia, Espainia, Europa osoko irrati elkarte edo irrati komunitarioekin lankidetzen gaude momentu honetan, proiektu ezberdinetan. Mapuche herriarekin adibidez, Txilen Mapuche herriarekin lan handi bat eramaten ari, elkarlan handi bat eramaten ari gara. Beraiek hitz egiten dute beraien hizkuntza propioan, guk euskaraz hitz egiten dugun bezala, eta beraiei laguntzen ari gara beraien irratiak baita ere sortzeko. Zer moz, komunikatzen zarete besteekin? Zein Beste irratiekin, adibidez, ez daute euskaraz hitz egiten edo... Ez baldin mote, harremana diozu. Gu beste irratiekin harremana dugu, ez eta euskaldunaz ez izan, egunero baita ere gu jarraitzen dugulako eskualdeko ondako aktualitatea. Orduan, harremana onak dira, normalizatuak dira. Normalean gainera zengo dizuet, beste irratietan, gazteleraz diren beste irrati horietan lan egiten duten kazetari gehienak euskaldunak direla, euskaraz hitz egiten dute. Eta gure harreman pertsonaretan normalean gu beraiekin euskaraz hitz egiten dugu. Harreman normala.